Haupa, azaren behatzize, eguena, eta, bueno, ona aldo aurretik ikusi doaz hainbat ziurrenik orkatzak eta asko da bizilako hemendik eta janda, baina danak ez dut jan. Hemen, zera, gaztain, arbolaren ondoan, izan oso politik. Zera, bart eta goizaldien euri apurbetein deu, bueno, amasei bat litro hemen, biatu diez, eta nabarmen peldu deu. Eta, bueno, supatzen dut danan hastien, bueno, zeuzer eragin deuela. Bueno, honen hemen beste bat, eta horbe beste bi. Bueno, horra geratuko diz bertan. Eta huartu. Bueno, horrek iguala amnistia jasoko dure, hone bebai, baina, hemen dausenak, ez, ederrak. Bueno, orain arte beste eremu baten batuaz danak, baina hau izango da leku honetan, azten den lehena, edo bintzat ikusi da lehena. Txikitxo batzu bai, baina, bueno, ia. Bueno, ez doaz danak grabeuko, ez da graube, baina orkatzak eta jandakoak ugeri. Hau, behitu, honek ja, ez teko ezer, hor jandakoa, eta hortik goitik bebai. Nala txikitxo diez. Baina, pillo dauz. Gorkoa, zela. Ez dakit eguzkia ondo ikusiko dan, hor ikusten da janda, baina, bueno, hau oso neurri politikoa da, eta hori bentzetetu jan. Antza beten da. Bueno, hemen behanda dau, eta hau atarata. Eta hor txikitsu batzuk, bueno, ia. Txarren ez da jati ez, jaten badeu, bueno, azken baten esporak bezabaltzen dauz. Baina ustu egiten dauz, askotan, ondokoak. Eta gustu honeko da, ze txapela jaten dauz, eta gero besti itxi. Danala batzuk, tartien izten dauz, hemen bat, horre beste bat, ikusten dan. Baina ederrenak eta ederrak jandeuz. Bueno, eiz esan danentzat dago horre. Horbe bai. Eta bueno, hemen urkizen inguruen eta zer gehiago dago, seguru dagoela. Bueno, lantzin batzuk izten doaz, baina hau ez dut itziko. Bueno, hose dagoz, horko emaitza. Eiz esan, honek ez dago erakusten guztiz, zer egondan. Eta zer egondan janda. Zenba geratu dizan, eta zenba jandu zen zubatzen dut orkatza izan dela. Baina, itzela. Bueno, venga, hurrengo arte.